Eta bidaiatzeko modu asko dauz, joen barik bejueten garelako askotan, etorri laurok. Zuek buruko gaitzek edo buruko minek errealibitetan dabi esan zentro baten, enjozue topo. Eta buruko minek ez die bakarrik etorritekuek, ezpada golpe batek, buruen hartuteko golpe batek eragineko epaino. Errehabilitazio zentroen hainbat eta hainbat ariketa egiten dozu ez, eta bakotxak beren adeko hobetzeko. Zuk Inazio, buruen hartuteko golpe baten ondorioz, ez dakizu esna edo lo zauzen. Ez dozu jakiten, amesetan zauzen, hitzarrik zauzen, bai? Zunerea, hitzek naztetan dozuz. Esan gure dozun berbi ebarik beste bat esaten dozu, edo beste hizkuntza baten, edo asmatu. Zuk Jon, guztiz desinibidute zauz, golpien ondorioz. Euforiko eta desinibidute. Eta zuk sustrai, konzentrazio eta memoria arazuek dekozuz. Esan dabienetik, esan dozunetik, pasetan danetik, galdute zabiz. Eta gaurkoen behazi da, errehabilitazioko momentue. Ez dakit zer nagoen bezela, orain burura dator, odei bat itzela, zurrungaka hasi naiz ez nagoela, ez nagoela. Ederki sentitzen naiz trebian, eta egia esaten hasi naiz agian, txortan egin nahi nuke plazaren erdian, Ia dardarka jarri zaizkit orain hankak, hori esan dezuta, hortxe egin dit zart, hortako talantea nik bakarrik daukat, Pentsatzen ari nintzen inoizko zehatzen, zerbait esan nahi nuen, zerbait itzela zen, baina gauzak zer diren, enaiz akordatzen. Sentsazioa raro bat daukat nik aizue, eta ikusten dudan ezindarra duzue, lokartzen hasit naizta, eutsi nazazue. Rehabilitatzen hasi ta pikala ingle, horrela esaten dute tribuetan blible, horrela errimatzea beti da posible. Danik haze mejora kolpea hartuta, lehen beti ebibiltzen nintzen erdi lotxatuta, oraintxe sentitzen naiz rehabilitatuta. Izenak ahaztu ditut, hauek dira norbait, ez dakit nun nagoen, hemen nago nunbait, zerbait esan nahi nuen,
bainaztu egin zait, bainaztu egin zait. Nik nereari bota behar diot kulpa, horrela nago orain kolpe bat hartuta, nerea entzun eta zora biatuta, zora biatuta. Egia nik ez du nahi aitortu benetan, baina inazio entzunta une honetan, esnarik ipintzen naiz beti ametxetan, beti ametxetan. Ni Madrilan zanoa, tente tazut, Rajoik irabazi du boto askoren truk, berdin zain motiboa nik parranda nahi dut, nik parranda nahi dut. Ni ere Madrilera hasi naiz ebazten, hauteskundeak Rajoiek ditu irabazten, errepikatzen dena etzait inoiz anzten, etzait inoiz anzten. Hauteskundeak Rajoik irabazita ai, orain lotan nago baina naiz entzuteko gai, hori egia bada ez dut esnatu nahi, ez dut esnatu nahi. Ba esnatu beharko mi malala, etxera joan eta esango dut ala, Rajoy eta Riberakin kantatu dudala, kantatu dudala. Tanik bertsolaritzan ez nuke nahi segi, gure zozotasun hau gorputz da aurpegi, nere desmadrerako estatiko egi, estatiko egi. Inazio erdilo, hau hitzak nastuta, ni memoria gabeion desinibituta, haze politikoa gulaurok nastuta, gulaurok nastuta. Eta hasi die honezkero igual ja kontatketetan eta mobile aldien deko zuenak gu baino gehiago jakingo dozue, baina guk ez dakigun ezkero, eta beste gauza asko kontako ukizeinki esenez, etxera joen orduko desinibidu zaiki esan tartetxo bat librien. Mobilari begira denok zaudete ai, denok zaudete ai. Inoiz gertatuko ez den milagroaren zai. Emaitza zein ote den ez dugu jakin nahi. Ni ametxetan nago eta oso alai. Nik ez dut jakin nahi ze, ez dut ahaztu nahi. Nik ez dut jakin nahi ze, ez dut ahaztu nahi. Sustraia bukatu da jeroglifikoa, jeroglifikoa. Memoria daukazu horren ipikoa. Baina orain sentitzen da, ai politikoa. Nik maite dudalako alako zirkoa.
Ez zaitez izan horren autokritikoa. Ez zaitez izan horren autokritikoa. Tan horkira bazi du, zer duzue uste, zer duzue uste. Nik haiek esatea orain gura nuke. Pepekoek globoak puztuko dituzte. Nik lau hoiek bertxotan jarriko nituzke. Eta hitzak asmatzen jarraituko dute. Eta hitzak asmatzen jarraituko dute. Imaginatu Laurak pusika batekin, Zu erdilo eta Jon arro itxurekin. Gaur zer gertatuko zen aurretik banekin. Globoan bialtzea eure denak enfin. Pozik nago badatoz Elioarekin. Pozik nago badatoz Elioarekin. Eta denak mobilei begiratzen ola, begiratzen ola. Ba nik uste dut ola bakar bat dagola. Dagoeneko gure esku ez dago kontrola. Beitu zeadi dagoen horbertxo eskola. Gero esan Espainiak ez digula xola. Gero esan Espainiak ez digula xola. Orduta erdigoaz Espainiai kantari, Espainiai kantari. Eta nongoak garen ez aldan abari. Zoritzarrez ez dago beste gai ugari. Kantatu behar zaio orain leioari. Arguria xola digu ta guk ez berari. Ark guria xola digu ta guk ez berari. Baina publiko ona euki dugu tira, euki dugu tira. Hemen peloteoa berriro hasi da. Eta sustraiko latzen behar zen neurrira. Desinibizioa ja ez da pasan nira. Memoria galtzea inazio hori da. Memoria galtzea inazio hori da. Gehiauko lau baino lehen amaitu beharko da, amaitu beharko da. Oain nere txanda zanta banator mikrora. Kolau esan dezuta bera izango da. Nabari da kantatzen duzula gustora. Ondo atera dela hauze dugu froga. Ondo atera dela hauze dugu froga.